Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 berrogeita 18 minutu igaro diren honetan, igandean amaitu zen buruzburuko txapelketa nagusia, eta gaurkoan balorazio txiki bat egingo dugu. Zein izan dira gure ustez ezusteko eman duten pilotariak, zeinek ez du espero zen maila hori eman, hori guztiak aztertzen saiatuko gara, eta lehenik eta behin noski Joseba Ezkurdiarekin hasi behar dugu. Izan ere, ostiral batean ekin zion binakako txapelketa nagusia amaitu eta hurrengo ostiralean ekin zion txapelketari arazo ugarirekin, arazo pertsonalak eta gainera finaleko tentsio eta biharamun hori guztia igaro ostean ostiralean berriz ere Azkoitiara joan behar izan zuen jokatzera Iker Larrazabalen aurka, eta 22 eta 21 galdu zuen. Egia esan, inor gutxik espero zuen emaitza gertatu zen Azkoitian, kontuan izan da gainera Joseba Ezkurdia hasieran aurretik joan zela, baina azkenerako Iker Larrazabalek sekulako iraulia eman eta irabazi egin zion. Egia esan, ez zuen bat ere itxura onik eman partidaren, batez ere erdiparetik aurrera apur bat fisikoki exigenteago jarri zenean norgehiagoka Joseba Ezkurdiak ez zuen inondik inora errenditu. Normalean defentsan eta ongi defenditzen dituen pilotekin oso deseroso aritu zen, eta erasoan ere kamutsantzean, hala ere, ia segulako balentria lortu zuen. Izan ere, 21 eta 15 joan zen atzetik, baina ia 22 eta 21 irabazi zion. 21 berdindu eta egon baitziren Larrazabal eta biak. Beraz, Ezkurdiak ez du partida bakarra jokatu du txapelketan, eta bertan ez du bere maila eman, ez da hurbil ibili ere esango nuke. Eta benetan penetan izango zen Arbizuarra urteak aurrera baitoaz, lauterdikoa 3 aldiz irabazi du, binakakoa beste bitan, baina hortxe dauka, buruzburukoaren arantza oraindik ere ateratzeke, eta egia esan, jada geroz eta urte gutxiago geratzen zaizkio Arbizuko aurrelari indartsuari. Ikusiko dugu hurrengo urteetan lortuko ote duen ala ez. Beste pilotari bat, eta jada bada bigarren urtea final zortzirenetan jada agur esan behar izan diona txapelketari, hori eri Jaka izan da. Badakigu final zortzirenetako norgehiagokak batez ere goi mailan eta estelarretan eta binakako txapelketa nagusian titular aritzen diren pilotarientzat sekulako presioa dakarte norgehiagokak direla. Iala biziko partidak dira, hori irabazten baldin baduzu gero beste 3 partida izango dituzu, ez baldin baduzu irabazten berriz beste txapelketa batetik kanpo eta jada hurrengo txapelketan sartu arte ezingo duzu leian aritu eta partida osagarriak jokatzen aritu behar zara, eta eri Jakari horixe gertatu zaio. Egia da, azken bolada honetan jokatu dituen partida osagarrietan ongi ikusi dugula Lizartzarra, baina oraindik ere ritmoa noski hartzeke dauka, eta ikusiko duguea lauterdiko San Fermin torneora nola iristen den. Hala ere, Peio Etxeberriaren aurka galdu zuen, joan den urtean Zabaletaren aurka galdu zuen, eta benetan bietan partidaren erdi parera arte berdinduta iritsi ziren, baina azken zatian sekulako jeitsiera eman zuen Jakak bi partida horietan, eta horrela oso zaila da buruzburuko txapelketan eta buruzburuko modalitatean lehiatzea. Gainera, abaguneak eta etortzen etzaizkionean asko sufritzen du, defentsan kamutsantzean aritu da, eta benetan eri Jakak ez du ere esperotako maila eman. Beste urte betez Jokin Altunak sekulako maila eman du, txapela irabazi du, eta ja da laugarrena du, pentsa, buruzburuko txapelketa nagusian. 4 txapelen jabe da amezketarra, hori balentria ikeragarria da. Bigarrena jarraian orain 13 urte irabazi zuen azken aldiz Aimar Olaizolak, pentsa, 2012-2013 urteetan irabazi egin zuen Olaizolak 2 urte jarraian, eta
aurten Jokin Altunak Aimar bera berdindu du eta gainera orain 13 urte egin gabe zegoen, orain 13 urtetik egin gabe zegoen lorpen hori lortu du Amezketarrak. Larrazabalen aurka oso trakets hasi zuen txapelketa, partidaren erdi paretik aurrera Larrazabal askoz ere gehiago izan zen, eta Jokinek ez zuen abagunerik izan, hor jende askori logikoa den moduan, pilotari batek horrela jokatzen duenean zalantzak askotan sartzen dira, baina benetan Zabalaren aurka hasieran sufritu zuen, baina bigarren zatitikan aurrera ez du ia aurkaririk izan. Artolak eman zion finalean estuasun handia, sekulako finala gero hitz egingo du Iñaki Artolaz, sekulako estualdia eman zion, baina Dariok eta Lasok ez zuten inondik inora lehiatzerik izan, lesio eta badakigu horiek ere faktore garrantzitsua direla, baina faktore garrantzitsuak dira baita ere Altuna fisikoki ongi iritsi izana eta eurak ez euneko eunean, baina egiari zor Iñaki Artola izan da behar bada txapelketa honetan Iker Larrazabalekin batera Amezketarrari estuasun gehien eman dizkion pilotaria. Iñaki Artola lehen aipatu dugu oraintxe, eta benetan pozgarria da Iñaki Artola alako mailan ikustea. Gero finalak irabazten dira, galtzen dira, horiek kirolaren parte ere badira, eta Iñakiri bietan egia esan infrentzua egokitu zaio, bai binakakoan 22 eta 20 galdu zuen Mari Ezkurrenarekin batera Ezkurdia eta Rezustaren aurka, orain beste final honetan Jokin Altunaren aurka ere Bizkaia pilotalekuan 22 eta 19 porrot mingarriak dira zalantzari gabe, batez ere Altunaren aurkako azken hau ez hor 19 eta 15 aurretik joan zen, eta txapela geroz eta hurbilago ikusiko zuen berak ere noski, baina Altuna da, buruz indartsua, aztia sake hartzen duenean etekina ateratzen diona, eta horixe gertatu zitzaion Iñaki Artolari. Beste pilotari bat kasu honetan negatiboki jarriko duguna Peio Etxeberria izan da. Eri Jakari irabazi zion, baina geroztik eta pentsatzen nuen buruzburuko txapelketatik kanpo geratu zen horretan, behar bada lortuko zuela euneko eunean, punturik onenean iristea buruzburuko txapelketara. Binakako horretatik Martijarekin batera final 8renetako ligaxkan kanpoan geratu zenean, baina ez du lortu. Ez du lortu bere maila ematea, eta benetan aurten Peioren gandik beste urrats bat espero nuen buruzburu, badakigu beti aurkariak oso gogorrak izan ohi direla, baina fisikoki azken urteetan erakutsi duen nagusitasunarekin eta kolpea ere hartu du, eskuinez oraindik batez ere defenditze ikeragarri kostatzen zaio, eta hor du hankazulorik handiena behar bada, baina lehen partida ez zuen lehiatu, Unai Lasoren aurka, bigarren partidan larri irabazi zion Elordiri, baina oroar partida ez oso ona jokatuta, eta azkenik Iñaki Artolaren aurka ez zuen lehiatu, eta benetan pena eman dit Peio Etxeberriak, izan ere, espero nuen ez, behar bada ez finalera sailkatzea noski, baina bai aurrera pauso hori, buruz-buru beste lehiakortasun bat erakustea, baina ez du lortu. Eta azkenik noski Iker Larrazabalen inguruan hitz egin behar dugu. Zer esan Amurrio Arraz, final erdietara sailkatu da bere lehen ligaxkan, final 8renetan ekin zion txapelketari, joan den urteko B serie mailako txapelduna izaki,
eta benetan sekulako ibilbidea, Ezkurdiari, Altunari eta Dari hori irabazi die. Pentsa, ze hiru aurkari menderatu dituen, ikeragarria, baina egia da oraindik ere gaztetasun hori erakutsi duela, batez ere Iñaki Artolaren aurkako finalerdi horretan, eta ezer jokoan izan ez duen partidetan, kasu honetan noski hirugarren eta laugarren postuan, hirugarren geratze horrek beti podiumera igotzeko ohore hori edo ematen dizu, baina behin txapelketaren jarraipena eginda edo txapelketaren egitura ikusita, behar bada pilotari batentzat hirugarren eta laugarren postua bigarren plano batean bezala geratu da, eta Larrazabalentzan ikuste alaxe geratu dela. Zabalaren aurkako azken partida horretan ez zuen mailarik eman, eta Peio Etxeberriaren aurka Donostian jokatutako horretan ere ez zen, pilotalekuan agertu zen, baina ala moduz jokatzen eta bietan pasara galanta jaso zuen gainera. Beraz hori hobetu beharra dauka, baina oro har erakutsi du batez ere presio uneetan eusten, bai Altunaren aurka hor askotan Jokinen aurka, begira zer gertatu zitzaion Artolari finalean, Jokinen aurka tanto batzuk aurretik zoazenean hor mentalki ere utzi egin behar izaten zaio, Larrazabalek utzi zion, Joseba Ezkurdiaren aurka ere 21 eta 15 joan zen aurretik 21 ere berdindu zion, baina ez zuen etxi eta azken tantoa berak egin zuen, eta Darioren aurka partidaia guztia atzetik joan zen eta azkenerako irabazi egin zion. Beraz, alde horretatik itzalak eta argiak izan dituela esan daiteke, geratu gaitezen noski argi horiekin, benetan ikeragarrizko balentria baita 22 urteko pilotari batek halako txapelketa egitea, buruzburuko txapelketa nagusian eta finalaren atarian geratzea, finalerdietara sailkatu baitzen, benetan ikeragarria da hori, eta ziur honek motivazioa emango diola Iker Larrazabali aurten gainera, Erik Jakaren aurka jokatzeko parada izango du Lauterriko San Fermin torneoan, eta ziur horri ere ilusio handiarekin ekingo diola. Oro har, txapelketa zirraragarria izan da beste behin ere, nik uste formatu honekin jada asmatu dutela enpresek, bi astean behin jokatzen dute pilotariek, ligaxkan partida gehiago daude, baina nekea ez da inbesterainokoa, ongi formatu aldetik, eta ea, zer gertatzen den hurrengo txapelketetan.